Zein ondo bizidan teknologiaren menpetasunik gabe, pote? Ya lo creo, Pintxo. Hau da, hau bizimodua. Mugikorra itzali duzu ezta. Noski. Eta zuk? Baita ere. Oraingoan ez gaitu errapatuko. Zoixe. iPadarekin ahaztu naiz. Eskerrak harrapatu zaituzte dala. Mobila itzalita daukezu eta pentsatzen nuen iPada ere itzalita daukeko zenutela. Itzaliak ez, estaldurari gabe geratuko ginen. Edo koberturari gabe. Estaldura eta kobertura sinonimoak dira, pote. Bateriari gabe esan nahi nuen. Bai, Orduan asko pozuko zate, zuentzat misio bat daukadala esaten dizuetenen. Arabako Errioxara, jutean nahi den. Bastidara herria, hain zuzen. Eta bertako ardo bikainaren sekretua ezagutu dezazuen. Beraz, juntzaitezte Bastidako bodegatara eta Pintxopotera. Eta argitu ezazue, beraien ardo bikainaren sekretu hori. Eta mesedez, piztu itzazuen mugikorrak berehala. Oso no. Eta orain juntzaitezte Solagoen bodegara. Inigo Rubio eta Iñaki Rojorekin geldituta zaudete. Oraintxe bertan? Ordu erdi barru. Eta muitu. Venga, oindik ez zaudete porretan. Venga, aire, aire. Kakazarra. Pintxo, pote! Pintxo, pote! Pintxo! Pote! Pote! Azkenean, nora jo behar dugu orain? Ez darakenik, hain handia dago. Egarri zara? Zedez. Nik uste dut norbait ikusi dudala. Aurreratu bingo naiz, uste dut hemen aldamenen norbait ikusi dudala. Bai. Pote, lagundu. Baina zeu... Esker hori egin zait. Baina nola egin duzua? Joder, ez dakit erori egin da hemen ikutu. Ai. Jode, baina... Kaixo. Kaixo. Hombre, kaixo. Inigo Rubio. Kaixo. Apa. Iñaki Rojo. Iñaki. Kaixo, ongi etorriak. Kaixo. Eskerrik asko. Bueno, kostatu zaigu ona iristea, Bai. Oso handia dago, Upategian egon gara hor, egurrezko upategiak horko zeaten da. Bai. Bueno, haizue, hau okerrezpanago zera da, Euskal Herriko ardo kooperatibarik handiena izan daiteke? Hola da bai. Rioxa Alaveseko ia bostak gurea dala. 200 piko hektaria ditugu. 200 piko hektare. Bai. Haizue, eta zenbat bezero dituzue? Bezeroak aipatu dituzu eta horrek zesan nahi du. Familia ezberdinak ekartzen dutela hemen euren ardoa edo? Hori da, zu pentsa, Labastidan 1600 biztale uste ditugula. Eta 100 piko familiak, hemen norbaitek sartuta dauka bezero bezala, Orduan dira, komarkako esan genezazke, komarkako familia ia gehienak, hemen sartuta daudela. Nortzuk osatzen duzue kooperatiba? Bueno, actualmente somos, vamos a comentar Iñaki, en torno a 100 familias de 3 localidades. Pues el 100%
de los vinos los elaboramos con uvas de propiedad de estas 100 familias y comercializamos el 100% de nuestro vino embotellado. Pues es una cooperativa 100% en propiedad de los socios. Saltzen duzuena, gehien bat estatu mailan izaten da, Europa mailan edo mundu mailan. Mundu mailan. Mundu mailan, ezta? Mundu mailan. Anglosajon munduan gehiena. Bai, Bai Eskandinavian, bai estatu batuetan, bai Inglaterran, betiko gure lekurik hoberenak dira. Eta hoain Asia bakezue, Asia ireki zaizula, eta Txina eta hor gehiena ere. Zenbat match tona biltzen dituzue urtero gutxo gara bera? 3 milioi kilo barkatu. 3 milioi kilo. 14 ardo ezberdina egite ditugu. Merkatu askotan gaude, eta merkatu guztiak ez duten nahi Errioxako erreserba arrunta, orduan 14 ardo inberdila, eta holako kubatan ardo ezberdina egite dugu, ardo bakoitza bere filosofiakin, bere abiadurakin, eta bere pertsonalidadekin. Guazen aurrera, ezta? Beste leku batzuk ikusteko, ezta? Bai. Opa, Manuel. Asier. ¿Qué tal? Dani, ¿qué tal? Konta iguzu, Vamos a probar. ¿qué vamos a beber? Pues un reserva especial. Manuel Quintano, un personaje que fue pionero en la introducción de las técnicas bordelesas. Esto es un reserva especial. Aquí donde estamos es donde el vino pasa su segunda crianza. Aquí se va redondeando. Mira. El alcohol, sube bastante el alcohol, el olor a alcohol, ¿no? Sí, tiene un grado ciertamente elevado porque es de uvas de cepa vieja, muy maduras. Lo importante de esto es que al principio intentamos tener toda la fruta de la uva desde el inicio y no perder esta con la crianza. Este sería un poco el resumen de toda la elaboración, el secreto, y que al final la madera fuera un complemento más. Zenbatean egon da hor egurrezko upel horietan? 18 hilabete. 18 hilabete. Botella emateio afinazio bat, ardoi. Vale. Orduan, olako ardo strukturatuak eta behar dute, olako... Oain ja usain diferente. Diferentia omen da. Beti ikasi behar da, jendea ikasi behar du. Ahora ya aparecen ya aromas diferentes, sí. Sí. Sí, ¿verdad? Claro. Jendeak zer kontsumitzen du gehiago? Kriantza bat, urtekoa, reserbak, zin saltzen duzu gehien? Gaur egun kriantzak, ardo onduak gehienak, horregatik ere. Eta erbestean, esan nahi dut estatu batuetan, Ingalaterran eta hor ere kriantza da? Beraiek kriantza tipologia hori ez dute ulertzen, ez daukate, bakarrikan Errioxan daukagu, holako izenak eta holako nivelak jarrita, erreserbak eta beraiek nahi dituzte pixkat gazteagok, arduak, eta barrika pixka batekin. Bueno, izue, eskerrik asko Solauen upategi hauetan egin diguzuen azalpen eta bisita honengatik. Upategi ari gara, eta bain ze upategi gomendatuko diguzue? Hemen aldamenean beste upategi jator bat daukagu, Tierra Agrícola izenako, deitzanean, Zoazteara. Laguna diata. Bueno, eskerrik asko, Solauen oso ona ardoa benetan, eta, sorte hon, Bai, eskerrik asko. Bueno, Andoni, Bastidan bananduko gara eta Tierra Agrícola upategian topo ingo dugu. Ados? Ados. Eramango duzu? Bazen garaia. Li bat! Fuera, ahí va de ahí. Kaixo, egunon. Bai. Begira, Tierra Agrícola bilatzen ari naiz. Bai, a ber, hartu behar duzu, aukaile hau eskumatara ez, urrengokoa eskumatara. Vale. Gero, segidu aurrerantza eta eskubitara eta eskumatara dekozunean, eskerretara eta eskumatara, hartu eskumatara. Da dekozu aldatz gora handi bet, eta aldatz gora bukatuten danean, handau bodega. Ez dakit. Vale.
Hortik goitik dau. Bai, bai, aklatu nez, hemendik eta gero gora. Gorantza, bai. Aizu, hau, okerrez banago ere, restaurantea bada, ez da? Bai. Eta pintxoak ikusten ditut. Bai. Pintxoak egiten dituzue? Bai. Ara, eta zein da zuen pintxo izarra? Ba, honetirez, barran ataten duzenak. Eta gero, dekugu bat oso berezia, dala albergina bakaiau ajoarrieroakin eginda. Oso gozoa, Eta nola egiten duzuen ikusterik izango nuke? Bai. Zelan ez. Eta nondik sartuko naiz ikusteko? Bai, emetik mesedez. Pribado honetatik? Bai. Oso ondo. Emetik hasier. Bueno. Beitu, hemen dabiz, zelan zine, Bai. Hau da Petralanda jatetxeko sukalde izugarri eta ederra, Bai. Bueno, kaixo, ni. Carmele. Asier, kaixo. Moduz, hemen lanean dabilen. Kaixo, Monika, eskua, mutxua. Sukaldaria. Jorge. Hola, Jorge. Carmele, zaiguzu, hemen ari zarete prestatzen Itziarrek esandako zuen pintxo izarra, ezta? Bai, gure pintxo izarra. Bueno, eta nola du izena pintxonek? Bakalaua eta alberginarekin egiten dugu. Eta ze osagai ditu honek? Ba, ikusi, etorri hasi. Hemen da oso osagai guztiak, bai. Bakalauia, tomate saltza, porrua, hau dekoratzeko da batez be. Albergina, gazta, gurina, baratzuria, piper gorria eta piper berdea. Bueno, orduan nola azten da edo nola... Albergina hartzen dugu eta erdibitzen dugu, eta hemendik labera jungo ginateke, 200 gradutan edo 20 minutu. Bale. Eta bitartean, zartagina batean, botako genuke piper berdea, piper gorria eta baratzuria. Hori zartagin batean, ezta? Bai, eta hori pizka bat ja egosita dagoenean, botatzen diogu bakalaua eta tomate saltza. Eta tomatea saltza, bale. Albergina egina dagoenean, ustu behar dugu, aragi atara, eta ona bota. Hau litzateke ja pausu hori. Bukatzeko, egiten duguna da albergina bete, hemen ikusten dugun moduan, betetzen dugu, gazta botatzen diogu gainetik, eta berriro labera. 5-6 minutu, 180 gradutan, pizka gratinatu arte. Noiztik daukazu, eta jatetxea? Noiztik dago jatetzea? Ni 10. 10 urtez. Eta zuek ere, hain dela 10 urte hartu zenuten jatetxea hau? Bai, gure aita hartu zuen. Osea, lehenago zure aitaren zen. Eta horrein zer egiten du aitak? Jaki alfrente. Musean jolastu egiten du. Musean dabil egunero, bai. Bueno, eta honetaz aparte ere, zure aitak beste taberna gehiago zituen? Bai, izan ditu taberna pilo bat, bai. Eta hartu zuen lehenengo piztinak, hemengo igerilekuak. Horre taberna bat dago igerilekuetan, eta bitartean hartu zuen beste taberna bat, bolaleku deitzen dana, eta orain nik naiz horren jabea, eta Monika da jatetzekoa. Eta bolaleku hortan pintxopota egiten duzu, Bai, gero arratsaldean nahi badezu, pasa zaitez. Bai, pintxopota egiten baduzu, noski pasako gara. Ja, ateratzen dugu platerra labetik, presentazioa edo egiteko, gero botatzen dugu piper gorriko marmelada, porruka bi bat egiten da, horre dekoratzeko pizka bat, eta listo gongo litzateke, ja. Osea, listo nik probatzeko, ez da? Hori da. Honekin ze ardo, bastiako ze ardorekin hartuko genuke? Normalean hartzen dugu holan ardo beltza, da egokia, naiz eta arraina izan, dalako holan plater nahiko gogorra edo, eta orduan erdikriantzako ardo batekin primeran. Hemen gaude, bai, dastatzeko prest. Eta hau da, ipatu duzun ardoa, ezta? Bai, erdikriantzakoa. Hemengoa da gainera, hemengoa, bai, tierra agrikolako. Tierra agrikola. Bai, gero horrea hurbildu behar naiz. Bai. Zer moduz? Oso ona. Gozo, orduan. Bale, posten naiz. Posten gara, dano. Bai, zorionak, eta esan bezala honekin busti beharra. Hombre, hori bai. Haizu, hemen bastidara ni misio batekin etorri naiz. Bai. Jakitea, zein dan bastidako ardo goxoen sekretua, zergatik dira hain goxoa. Zuk baldakizu zergatik. Egia esan, jakin ez dakit, baina igual, klima izango da. Egia esan... Bueno, datuak... Galdetu. Bai. Tierrako segurazki, beraien jakingo dute. Bueno, egia esan hain txenoa tierra agrikolara, beraz, oso goxua benetan. Posten naiz. Eskerrik asko eta zorionak, eta, bueno,
ba, noa tierra agrikolara. Vale, bueno, así Zea, bolalekuan ikusiko gara. Bai, ikusiko gara arratsaldean. Pintxo bat. Agur. Gero arte. Agur. Kaixo, Andoni. Kaixo, Tierra Agrikola bodegaren bila nabil. Hemendik gertu dago, ezta? Bai, alde sarrean dago. Herriko goiko partean, bai. Zu bai dakizun zer denona, ez? Bueno, zaintzen, ez. Baina gero ez dut gutxiago. Aizue, ara euskera antolatzen zuek aurten? Bai. Bai, lehenengo urtea da. Gazte ikastola. Antolatzen zuela? Ez, 5. edizioa, ja da, bai. Eta 5 aldiz antolatuta ere, betiko ilusio berbera izate duzue, edo... Gehiago, aurten ikuste dut, ez? Nik aurten ez dugula. Beste modu batean, bai. Bai, esatea ere ikastola bihurtuko dugula espaziontzi batean, da astronautekin, da eguzkia, da koetea, eta bai. Itxasuntzi izan zen. Oin dela 4 urte, bihurtu genuen piratontzian, da aurten espazioa dela, bihurtuko dugu. Eta zein da helburua, aurtengo helburua? Zer lortu nahi duzue? Bueno, helburua betiko bezala, herrialdean edo zonaldean euskara indartzea eta bultzatzea, eta hori guztia ikusteko, edo kontuan hartu dugu bai, gauden ingurunean, ez? Bai. Errioxa dago inguruan, eta behar duguna bai da, ume hauek, nik handereño naizenez, nire umeak ikusten ditut. Euskalduntzea, ez? Eta beraiek ezitzea, olako kompetentzietan oinarrituta bai, baina bai ezitzea euskal giro batean, eta beraiek ikustea ere jaia izan aldela aproposa horretarako bai. Hor ikusten duan lelo hori oso aproposa da, ez da? Bai, ez da oso euskalduna, baina bai oso, Bai, horren ideia ikastolan bertan sortu zen, eta leloaren barruan bateratu ditugu leloa eta logoa. Bai, hor hortan dago harridura esan hori alde batetik, eta bestetik Zuziria eta Ainoak esan duen bezala espaziontzi batean bihurtuko dugunez ikastola, hori da gure helburua, ez? Beti hezkuntza proiektu berrien bila, eta gure umeak ezitu nahi ditugu, hori azkeneko teknologi berriekin, eta ez dakit hezkuntzan dauden sistema berri guztiekin. Andoni, zuretzat ere badago sudadera bat, Benetan? Denda daukago hemen, Araba euskarazeko sudadera bat? Non dago? Antze bertan, joango gara. Hortik? Nahi dizu? Bueno, nik sentitzen dut, baina klasea daukat, eta... Hori sakratua da, bai, mila esker. Bai, venga agur Maria. Hortik orduan, ez da? Bai, hortze bertan dago. Guazen. Bira, Andoni, hemen daukagu zuretzako sudadera. Polita. Zuretzat oparia. Bai. Ja, justo nire tallako hartuko zen. Bueno, XL, orain ja igual bat daukat, baina haizu, opari batei ez zailo inoiz. Bueno, orain ere taiak handiak eramaten dira, Bai. Eta horrela azpian sartu ezake zerbait pixka lodia ere, hotzarako, eta negurako. Mila esker. Bueno, zer zor dizuet honengatik? Oparia da. Ez. Oparia, benetan. Bueno, gero pintxopotean elkarri ikusten badugu, konbidatuta zaudete. Pintxopotean ibiltzen zarete zuek? Bai. Hemen giro izaten da pintxopotean? Bai, normalian, igual udan gehiago. Zen atzertarrak etortzen dira eta giro gehiago sortzen da, eta guraliagatik eta. Baina, ondo dago, bai. Justo, izatzarete. Aitzake daukagu horrela... Bai, ez dugun eta... Ikastolatik atera eta pixka deskonektatu, eta umei buruz hitz egin, eta... Bai, lertzen dut. Aizua, dena den, ni misio batekin etorri naiz Bastidara. Bertako ardo bikainen sekretua deskubritzea. Nik ez dakit zuek zerbait badakizuen, horri buruz edo... Bueno, bai, hemen ardo gozoa dago, Araba Errioxako ardoa oso gozoa da. Hemen dauen lurrak dituen baldintzak eta klimatologia eta horrek danak egiten du, ardo gozoa lortzea, kalitate honekoa, zapore askotakoa, dibertsifikazio askokin, eta nik uste dut lortuko duzula, nun baiten deskurrituko duzula. Eskubesteran, nire nagusia oso zorrotza izaten da eta ez tekinik. Orduan jarrituko nire misioarekin, mila esker, Ainoa, plazer bat. Eskerrik asko zuri. Berdin. Urte askotako. Eta Tierra Agrikola, hemendik aterata,
Bai, igo behar duzu plazara, han daukazu Elixa. Gora igo, aldapa goran, gora, eta antxe bertan dago. Aldapan goran, Bai, herriko... Bai, aldapa txo... Alde zarrean, digo, bai. Goian ardoren bat edo badin badu pixkat hidratatzeko. Bai, zer aurkituko. Mila esker, Bai, zuri egin. Jantzekoet. Mila esker. Bai, agur. Bastu hartzen. Bakarrik sartu beharko dut. Kaixo? Kaixo? Hey, aquí! Bai, hemendik! Bera! Kaixo? Adelante, abajo, estamos aquí! Haupa, kaixo! Haupa, Kaixo, Zeran, Asier, Pintxo, Mikel... Carlos. Carlos, Asier, niretzako kopa bat. Bueno, Nire zaintzen dute, momentu edarrean etorri zara. Bueno, aizu, zenbat koba, noraino jetxi gara, zenbat? Ze nolako sakoneran gaude? Gutxi gara bera, 50 metro lurrazpitxik. Hori errez esaten da, Ostra, 50 metro. Y esto lo cavaron a mano a mano. Como hace 900 años, está hecho ya a mano y a candil. Eta horrek eragina dauka ardoan, hain sakonean izatea Es la upelak. tranquilidad, está abajo, misma temperatura siempre, reposo, no hay vibraciones y luego buenas uvas. No, y Carlos, ¿tú esto que te viene de familia o desde...? De hacer y hacer, ¿no? Es siempre haciendo. Ya nuestros bisabuelos, abuelos y padres han estado haciendo vinos hasta que yo creo que más o menos todavía nos queda para llegar a donde queremos, pero bueno, entre unos y otros vamos llegando. ¿Cuál sería la característica de tierra agrícola, quiero decir, como bodega? Intentar meter en la botella lo que nos da Rioja Alavesa y lo que nos protege la Sierra de Toloño, o sea, lo que hay en nuestras tierras. Intentar transmitir a una botella eso, es lo único que buscamos. Aizue, eta ze matx motarekin lan egiten dute hemen? Bueno, batipat, Arabako Errioxan, 180 da tempranillo matz baritatea. Bai, badaude 7 matz baritate onartuta daudenak, bai, baina batipat hemen Araba Errioxan daukogu tempranilloa. Pero badago be graziano pizkatxo bat, garnatza, mazuelo, eta gero txuria be biura erabiten dute, eta beraiek ere ardo txuria egiten dute biurarekin. Biura, malvasia, garnacha blanca. Somos una bodega de Rioja Alavesa donde elaboramos 5 blancos diferentes. Aizu, eta hor ikusi ditugun todos los depósitos que hemos visto ahí abajo, ¿verdad? Ahí se mete el vino. Ahí se mete la paz. Ahí se mete la paz. Y se respira la paz. ¿Cuánto tiempo está el vino ahí en esas...? Según qué tipos de vinos, pero no hay ningún vino en nuestra casa que haya dormido en madera que no duerma 3 meses mínimo en depósitos de cemento antes de ir a una botella. Eta hemen, Arabako Errioxan daukogu lehengairik onenetarikoa. Eta kontuz, da munduan dagoen lurralderik onenetarikoa, bai, ardoa ekoizteko. Eta Euskal Herrian dugu, eta askotan euskaldunok ez dugu baloratzen hori. Mundu mailan onenetarikoa. Que es de la mejor zona vitivinícola del mundo. Pero con diferencia. Y no sabemos. Bazuek ardoren inguruan nola adituak izanik, ni honea Bastiara emisio batekin etorri naiz, eta orain ere galdetu behar dizu, eta berzindan hemengo ardoen arrakastaren sekretua, ez? Sekretua? Zein izango litzateke? Lurrak ematen dio matzondoari jatekoa, mikroklima, eta garrantzia handia duka Toloño mendile horronek, geldiarazten ditu itxasotik datozen haize umelak, bai? Eta bestaldeatetik mediterran klima dauko. Orde mikroklima berezi bat sortzen da. Gero ere, kokapena, ikusten baduzu dana ondolatuta dago, bai? Eta bestalde batetik, eskua. Eta hori ere garrantzia dauka, baina batipat, ama natura. Bueno, aizue, jode, placer bat. Oye, placer bat izan da. Carlos, por enseñarnos tu horrela zara, Juan. Tu rincón. Topa egin barko dugu, ¿no? Hombre. Bueno, pues, por vosotros y por Rioja Alavesa, y por sus gentes. Ahí está, muy bien, oso no.
orain ateratzeko hemendik ni? Gainera ardo pixka batean duzu? Ba ez ba ere, hau eramango... Lagunduko dizut, edo? Ez, galtzen baldin manaiz koparekin joango naiz, ba ez ba ere, biderako, Guk hemen jarraitzen dugu, Bueno, pues lo dicho, Venga, oye, nada. Venga, No te pierdas, No, llevo esto por si acaso, A iluminarte. Venga. Barkatu, ze upategi gomendatzen diazu orain joateko adibidez? Mitarte. Bodegas Mitarte. Mitarte. Tiene las viñas a lo de las mías. ¿A lo de las tuyas? Sí. Pues andáis robando, Ahí andamos, jugando. Bueno, venga, bai, gerarte, agur. Venga, agur, gerarte. Baina zertan dabil pote hau? Barkatu. Bai, kaixo. Ez duzue jakingo tierra agrícola bodega non dagoen, ezta? Bai. Hemendik plazara, eta plazatik goruntz, badakizu. Bai, goruntz, bai. Hori esan diate. Horarkituko duzu. Ez topatu dago inondik. Aizu, dena dela, zelako sudadera polita, ez? Bai, gustat. Beitu. Ara, zu gero. Hombre, claro. Bai, ikastolako Maria eta Ainoa irakasleko paritu Bale, diate. ezagutzen dugu, bai. Bai. Bueno, eta zuek zertan zabiltzen? Ba, gu gara dantza talde bat, daukagu entsaio orain. Ah. Ez baduzu sartu, gurekin entsaiatzeko, bai. Bai. Nahi baduzu, Ondo, bai. sartuko gara. Zuek ez duzue jakingo Bastidako ardo gozoaren sekretua zinen, ez da? Klipa. Bueno, lehen ez diogu elkarri aurkeztu. Ni Aitziber. Aitziber, ni Andoni. Oier, kaixo. Bueno, eta hauek dira zuek erabiltzen dituzuen jantzziak, ez da? Bai, hau da gure jantzia. Eramaten dugu alkondara txuria, fraka txuria bebai, gerriko gorria, gona, eta, bueno, mantona, hau edo... Hori jantzia hauek... Hau da gure jantzia. Gu daukagu dantzariak, eta gero dauzkagu bi katximorro. eta hau da katximorroaren jantzia. Katximorra zera pertsonai bat edo... Bai, Bueno, dantzariak igual pixka bat gidatzen dutuen bi pertsonaiak, ez? Jartzen dira aurrekaldean biak, eta, bueno, gu jarraitzen diogu haiei, ez? Gu ez galtzeko edo... Euskak gidaria, dantza talde bat zareten. Bai, Euskorta dantza taldea, bai. Danak oso gazteak, ez dakit denbora asko dara mazuen Ba, dantzan. 2 urte, hemen, bueno, gauza da, orain dela 40 urte, hemen dantzatzen zen San Roque, abuztuaren 16an ateratzen ziren dantzatzera, eta duela 40 urte galdu zen. Eta orduan, bueno, etorri ziren hemen Laia Kultur Elkartea, herriko bi pertsonaekin, Bioni eta el Tio Jose ditzen dioguna, berreskuratu zuten, eta hortik aurrera sortu dugu taldea, bai. Orain entzaiatzen ari diren dantza hau da San Roque egunean egiten dena. Hau da San Roque, bai. Dantza honi San Roque ditzen zaio. San Roque dantza, bai. Aizu, eta zuek, hainbeste dantza eta jende sendoa zarete, dantzatu eta gero hartzen duzu ez dakit janari bezerezin bat edo pintxopotean ibiltzen zarete edo... Bai, gero pintxopotera. Bai. Claro, gaur da pintxopote hemen, igual gero ikusten gara hortik edo ez dakit. Beraz, gaur dantzatu eta gero ere pintxopotera. Bai, pintxopotera bai. Bueno, gaude ja ensaiatzen, nahi baduzu gurekin animatu eta purtsu bat dantzatu. Ensaiatzera? Animatzen zara? Bueno, saiatuko naiz, ez dakiz ere egin. Venga, bai, saiatuko gara. Bai, venga, ba.
raio sartu ote dao. Kaixo. Kaixo, egunon. Aizue, etzen duten hemendik ikusiko ardoari buruz galderak egiten dituen tipo xelebre bat, ezta? Hemen ez da inoritorri. Ez da. Aizu, pintxoak ikusten ditut, hau taberna eta erretegia ere bada, ezta? Hori da, bai. Eta zein da hemengo pintxo izarra? Neri gehien gustatzen zaidana da Miloja egindako zezen bustana. Ostras, nola egiten duten ikusterik izango genuke? Lo están haciendo ahora mismo, pasa si quieres. Pasa a ver. Vale. Zurekin joango naiz, orduan. Oso ondo, bai. Kaixo, Asier. Kaixo, Diego naiz. Diego, bai. Hemendik sartuko gara? Bai. Carmen jabea da. Muy bien. Honen jabea, eta jatetxeko arduraduna. Eta honek Dani da sukaldaria. Muy bien. Hola, Dani. ¿Qué tal? Muy bien. Hau da, esan digute, hau dala hemengo pintxo izarra, ¿no? Sí, bueno, uno de ellos. Vamos a montar un pincho de rabo de toro, lo vamos a hacer, y pera al vino, típico de la tierra esta. ¿Cuáles son los pasos que tenemos que seguir para hacer este...? Bueno, hemos preparado un rabo al vino tinto que está desmigado y luego lo marcamos un poco a la brasa para que coja sabor a humo, al igual que la pera, que la hemos confitado en tempranillo con canela y azúcar. Y luego la cortamos y le damos un toque de ahumado también en la parrilla. Eta ze enbor klase erabiltzen duzu? Bueno, esto es jamón vegetal y sarmientos. ¿Y ahora qué faltaría entonces? Pues ahora vamos a subir arriba a ver cómo terminamos el pincho. Vale, perfecto, muy bien. Pues nada, no necesitas ayuda, ¿no? No. Ya te quemas tú solo y ya. Bien, perfecto. Bueno, hemen gaude Alai tabernaren sukalde eder honetan, hemen ditugu, Jesus, zenbat osagai dana oso ondo prestatuta. Sí, tenemos boletus que lleva también incorporado, el rabo desmigado lleva boletus y le vamos a poner de dos formas, a la milanesa, que va empanado y frito, crujiente, y luego el salteadito que va con el rabo dentro. Vale, eta gero hemen lore hauek eta... Sí, luego le vamos a dar un toque de frescura con una microensalada que vamos a preparar también, y una pequeña espuma de hongos. Pues puedes empezar. Empezamos a montarlo. Noiztik daukazue taberna hau edo restaurante hau, Alai? Jatetxe honek 1975ean ireki zuten, Carmenen gurasoak. Mari Carmen eta bere aizpak denda bat daukate, eta bertan egiten zuten lan, eta gero Mari Carmenek hartu zuen el toro por los cuernos, esaten den moduan, eta jatetxe ireki zuen. Bueno, eta hau, jatetxe izan aurretik, ze izan zen? Una bodega, de hecho, el comedor y todo está un poco en cuesta. Aldapa dauka, para que las barricas... Ya, para vaciar las barricas y limpiar y tal. Vale. Bueno, hemen badugu beraz montatuta, osagai guztiak, ¿está? Sí, lo tenemos casi montado. Tenemos el rabo ahí preparando precisamente. Enseñaros, Mari Carmen. Ya veréis que aroma a vino de la tierra sale. Bueno, bai, guk usaindu bai, baino... Una cocción lenta con vino. Vamos a salsear un poco el rabo también para darle un poco de jugosidad. Ahí. Un poquito. Y le vamos a dar unas patatitas también de aquí, de la tierra, así finitas. Pero esto es un pincho de concurso. Hacemos una mermelada de tempranillo nosotros. Y bueno. Ardoarekin egindako mermelada da hori. Hori da, bai. Está bueno, ¿eh? Pues está bueno. Pero te has comido mi otra mitad. Había que probarlo también. Claro. Oye, muy bueno esto. Este señor pentsatu, aurkeztea. No lo habéis pensado nunca en presentaros algún... Bueno, alguna vez sí, pero bueno, igual lo presentamos, quién sabe. Pues presenta. Baina ze Kristo da bila.
Iepa, kaixo. Kaixo. Aizu, ez zenuten ikusiko hemendik ardoaz eta misio berezi batez hizketan dabilen tipo berezi bat, ezta? Ba, ez du ikusi hemendik. Bueno. Aizu, taberna honetan, zeta bat honetan, pintxopote egiten duzu? Bai, noski. Bai, Bai. Eta gaurkoan ze pintxo egin behar duzu, Denetako tortilla da. Ikusi nahi duzu? Ba, nola egiten duzuen? Bai, prestatzen prestatuko dugu orain bat. Nola ez ba, bai, nire misioaren barne ere hori dago. Zukaldean, guazen horra, Carmen. Oso. Orduan, zer da prestatu behar duguna, berez? Lehenengo eta behin... Hau da tortilla bat, ezta? Tortilla, denetako tortilla. Oso ondo, eta hemen osagaiak ditugu. Hori da, txorizoa, pikantea. Piper berde, tipula, atuna, gatzapur bat, eta, arrautzak eta... Eta patata. Oso ondo. Eta, tortilla bat egiten den moduan egiten da, ezta? Hori da, hori da. Osagaiak hemengoak izango dira, behintzat patata hemengoa izango da, patata arabarra da, nola ez. Nola sortu zen errezeta hau? Berak asmatu zuen. Hasi zen sobrak eta sobratzen dena aprobetxatzen, eta... Makinak eta, bale. Ja, hola sortu zen. Barran probatuko duten tortilla egiten dan bitartean, guk badugu hemen bat egina. Bai, noski. Oso ondo, niri probatzea besterik ez zait falta, ezta? Eta disfrutatzea. Bai, eta desiatzen nago gainera, beraz... Bueno, Carmen, esan beharra dau, eta nik esan behar dut, hemen ja laizte errateako da Maialen honek, baina aipatu behar da, Carmen, zu etzarela hemengoa. Zaragozakoa zara, eta 10 urtetan sekulako euskara maila lortu duzula, eta hori esan beharra dago. Bai, eskerrik asko. Adibide bat zara, eta gainera ikusi kamisetare atorren urtean hemen Araba euskaraz hemen herri hontan izango denez, baina hori aipatu beharra dago, neska honek ze nolako esfortzu egin duen eta ze nolako maila duen. Bueno, hogi busketa batekin, ederki hemen, tak. Oso ona. Bere neurrian oso osua eta oso... Ez gehiagi batetik edo bestetik. Hori da, bai. Normala hemen arrakasta izateak pintxonek. Hau ze ardokin guztiko benuke? Hemen egia esan nahi duzunarekin. Inguru honetan... Bai, ezta? Bai. Hartu alduzu tinto ala txurizu, nik nahiago nuke tinto bat, baina... Bai, Bai. Baina horia da guztuen arabera. Azken galdera badokat. Zuen ustez, zein da hemen Bastidako arduen arrakastaren sekretua? Niri kontatu didatena eta nik uste dudana, Toloñoa dela. Mikroklima, hemen egiten duten mikroklima. Bale, mendi horrek sortzen duen hemen... Hori da. Gelditzen ditu, bai... Bai, itxasotik datozen haize hotzak edo, haize eze horiek, ez da? Eta Ebro Ibaia, noski. Ebro Ibaia, karo. Ur horrek ere izango du bere garrantzia. Izue, mila esker, zorionak benetan, señora cocinera, muchísimas gracias. Zuri ere, eskerrik asko, eta bereziki zorionak eta Maialen, laster ikusten gun hemen Bastidatik korrikan. Hombre, Araba euskarazen ja egongo da. Araba euskarazen egongo zara, bintzat karritoakin egongo duzu. Ekainaren 18an hemen itxengo zaituztegu. Hemen izango gara, Oso ondo, eta hurrengo arte. Mila esker. Vale. Aio. Baina nonde Bontre sartu zara? Josema? Ez, dena ondo, bai, primera. Bai, mitarte bodegarako bidean, bai. Bai, gero pintxopotea, bai. Bai, dena oso ondo, Bai, gero arte. Aio. Dios, hau zelatan nabilkiguta eta potean, ni hemen.
bikote honek pelak entzungo ditu. Iepa, kaixo. Kaixo. Galdera bat, ez zenuten ikusiko hola misio baten inguruan eta ardoaz galdezka dabilen tipo xelebre bat, ezta? Ez da ikusi. Bueno. Hor kanpoan ikusi dute pintxopote eta masail lingoteak. Hemen egiten dituzu, ezta? Noski. Eta nola egiten dituzuen ikusterik izango nuke? Bai, zaitik ez. Bueno, sukaldean non dago? Bai, hortik. Hortik, buelta hartuko du? Oso, bale. Bueno, orduan hemen ditugu gure pintxo, ez dakit pintxo izarra, gaur behintzat prestatzen zuen pintxoa, masail lingoteak. Ze osagai ditu masail lingoteak? Lehengoz, sartzen dugu kazolan tipula, porrua, horre eginda dago, ez da? Potxatu egiten dugu pixkat, gero karrilera botatzen ditugu, gero hortikan botatzen dugu ardoa, ardo beltza, gatza pixkat eta pimenta pixkat du bai. Oso ondo. Hor bi ordutan egosten da, horrela geratzen da. Bale. Hemendikan atatzen ditugu karrilerak, hori da. Eta txikitu ditugu eta hortikan bakagu, bai, eta molden jartzen ditugu. Hori da, hor dakazu. Gero, ozkailuen sartzen ditugu bizpairu ordutan, eta gero hor ateatzeko, solifikatu. Bai, gogortuta, nola bai. Hortikan ateatzen dugu saltxa, kolatu egiten dugu, loditu egiten dugu pixkate berotzen, da holan bastakit ordu urtitan, eto. Hori da dakagu hemen, bai? Hauxe, ez da. Hori da. Eta gero, aparte bakagu sagar konpota, hori iteko mantekila pixkakin, kazolan sartzen dugu, gero sagarra botatzen dugu. Sagarra zuritu, satitu, eta bota. Ardo txuri pixka bat eta azukrea. Eta azukrea. Hori da. Haizu, eta hemen hain sukalde erraldoia izanik, hemen ikusten da, tabernaz aparte ere jatetxeare badala, eta hortaz aparte ere hotela. Hotela, bai. Eta noiztik izan dago hotela edo bintzat... Hauek, nehaitit eta nea mama fundatu zituen 79an. Indala ja 57 urte. 7 urte, bai. Osa, hemendik hainbeste urtetan hainbat jende pasako zen hemendik, ez? Bai. Bai, etorri dira, bebai, txirrindulari... Taldeak? Bai, taldeak asko. Bai, Fagor, Kas, Orbea. Arkume txuletiak ite ditugu hemen. Bai? Bai, oso famatuak. Eta nola prestatzen dituzu horiek? Bai, hori igual gero ikusiko dugu, ez da? Bai, negatik primeran. Oin pixkat saltxa, beroa eta busti iten dugu. Konpota pixkat, holan dekorazio pixkat, holaxe. Eta hor dakagu pintxoa. Hauxe da pintxoa. Bueno, eta hau ze ardokin lagunduko denuke? Bai, hori igual ordo beltza, kriantza, onda. Konpota pixka batekin. Hori da. Ze goxua, izu. Goxua da, bezta? Bai. Gaina konpotaren gazi gozo... Bai, hori kontraste pixkat. Primerakoa, Felicidades, sorionak, Oso ondo. Osa, ostegun honetan, hau sortatu da, bai, hori da. Baina, datorren astean adibidez, ja... Ja, aldatu ingo dugu, bai. Osa, astero egiten da, bai. Hori da. Eta, sarmintoa eta, ez dakit nola egiten duzuen ere ikusgenezake, aipatu dizkidazu txuletiak eta... Bai, bueno. Eta, bueno, jak hemen inguruan... Erretegia ikusteko aukera bat hau. Bai. Bagoazen ikustea, bain beste... Non dihun behar da? Hortikan. Hortikan, zuek aurretik, mesedez. Aizue baino, hau jantoki, itzelesko jantokia da? Bai. Zenbat jende sartzen da hemen? Hemen igual 100 pertsona ere sartuko dira, bai. Eta jende guzti honi baskaltzen emateko ere, jende behar da lanian hemen. Bai, lanian, ez dakit zenbat izango gehan. Asko. Asteburun da igual 100 pertsona edo, bai. Sarmiento aipatu dugu, eta hemen ikusten denez. Erretegia. Hor goitikan botatzeu sarmientok eta matxondok, eta honea erortzen dira, hor dakagu brasa. Eta gero hemendikan brasa ateatzen dugu, honea bota,
Eta gero, txuletiak eta txuletoiak... Parrilla guzti hauetara, ez da? Hoi da. Hau da, nolabait ere ospea eman ziona jatetxe hori? Bai, hori da. Hau eta patata txorizoakin. Patata asko txorizo. Rio Sarrerera, ez da? Rio Sarrerera egiten direne patata horiek. Hoi da, tipikoena. Hemen izan da tipiko, patatas, con chorizo eta gero txuletilla. Eta gero txuletilla. Hori da. Aizue, mila esker, benetan. Bale, eskerrik asko. Eta urrengor arte. Eta aizue, galdera bat, zuek baldakizue zein dan hemen Bastidako ardoen arrakastaren sekretua, baldakizue zein dan? Klima izango da? Klima, bale. Lurra, klima. Lurra, klima, bale. Kaixo, egunon. Oi, papa, kaixo. Papa, ni Asier naiz. Kaixo, Ramon eta Antonio. Hola, Antonio. Kaixo. Galduta eo? Galduta ez dakit, baino ja match guztia bilduta duzu, ez da? Bai, 10 bat egun o 15 bat egun bildu genuen match guztia eta, bueno, oan eginen pixka bat hemen, ardua pixka bat probatzen, barriketan sartuta dauzkagu, eta manualitik egiten nahi da, eta, pixka bat daztaketa bat egiteko intentzioakin. Oso, no, haizu, eta zenbat tona jaso dituzu aurten? Bueno, gutxura bera, 200.000 litrola jaso ditugu aurten gutxura bera. Bitarte upategiak, dazka matz klase desberdina dazka, bai tempranillo, garnatxa, biura deba dazka, mazuelo egiten dugu. Noiz landatu zen lehenengo maztia? Hemen mazti zaharrenak, 125 urte ditue gutxura bera. Eta justu ardu hauek hemen barriketan sartuta dazkaunak, mazti hoiena dia, bai. Bodegau familiarra da, Antonion aitak eta amak jarri zituzten bere garaian. Eta beltza bakarrik ekoizten duzu edo? Ez, egiten dituguna da, bai, beltza, gorrilla baita egiten ditugu eta txurilla egiten du baita. 14-15 ardo desberdin. Horra ere importantea da, ezta? Egur klase erabiltzen da, ezta? Dudik gabe. Hauek oso berriak ikusten ditut, egia esan, ohituta gauden nahiko zarrak ikusten, ezta? Opelak eta hauek oso berriak dira, ze egur klase da? Aritza erabiltzen da. Aritza eta gero pinuekin naztuta baino, aritza erabiltzen da gehien bat. Bale. Aizu, eta probatzerik izango algenuke, ardo hauetatik baten bat, edo beste bat, nahi zenezko gora joango ginake, eta txoko bat daukagu, eta bertan katatxo bat egingo dugu, Antonio? Bai. Sí, señor Antonio, o sea que nos hacemos una cata, ¿no? Joder, como Dios manda. Bai, bueno. Bueno, gizonak, hemen txegaude, eta, ezintzen beste modurik izan, ez da, hemen txoko baten behar genuen, ez da? Bai, txoko hau da, pixka familiarra da, klientekin katak, eta, fai bat beste egin behar izaten baldin bada, hemen txeite egin ditugu. Oso ondo. Bueno, Antonio, ¿qué ardo probatuko ditugu? Vamos a catar 2 vinos, un blanco fermentado en barrica y un emblema de Mitarte, que es la secreta, un vino que hemos sacado este año nuevo, que es un vino de Pau. Puedes empezar a abrir, Bai. Bueno, hor ikusten ditugu ere, hemen ekoizten dituzten 15 ardo klase edo ardo, ezta? Oso diferenteak guztiak eta... Bai. Antonio eta Zeia nahi izanikan, tatoz ardoa dela garnatxa ardoakin egindako ardoa izanik, nahi bakoitza dauka... Bere etiketa, ezta? Etiketa desberdinekin, nahi bakoitza bere izaeran arabera, etiketa desberdin bat daukate eginikan. Gero egiten dute baita, xik egiten dute baita, eta xik esan nahi du, Santiago y Carmen diala Antonion gurasoak, eta haien omenez egindako ardoa da. Eta txuria ontaino baita. Bueno, pues nada, vosotros sois los que mejor os manejaréis con esto, ¿verdad? Bueno, este es un vino que le tenemos mucho cariño, es de un viñedo de 60 y tantos años, 100% viura, que fermenta sobre sus lías durante 4 meses en roble francés. Bueno, es un vino armonioso, muy sabido, es un vino que puede ir incluso con un pescado muy graso. Es un vino de volumen. Después de hablar,
estemos hablando nosotros, todavía nos permanece. Eso es un gran vino. Bueno, hoy geratzen zaigu, nos queda probar el tinto, ¿no? Eso es, ahora vamos a probar la Secreto. Es otro vino que también hemos sacado nuevo este año y del cual la gente está muy contenta. Cambiamos de concepto, ¿vale? Ai, oso ondo. Bueno, ikusten dudanez, zenbat, ze sari pilo irabazi dituzten, osea, eski, dana pareta guztia zea daude. Sariz beteta. Bai, gauzak ondo egiten dialako bodega honetan, da horren ondorioz, ardoa gustokoa, jendean gustokoa izan du da, eta, bueno, bai estatu mailan eta bai mundu mailan, leku desberdinetan, emandako premioa dira, bai. Hau da, tempranillo 100%. 50, 60 urte dazkaten maztiak dira, bai. Bueno. Espero que te guste. Seguro que sí. Malkoa izaten da alkoholaren... Bai, eta baita alkohola eta gero bertako kolorea baita. Después de probar este vino, lo que hace falta es un buen asado para este vino. Pero asado no tenemos. Exactamente, ahora solo estamos catando, pero bueno. El vino es la única bebida en el mundo que uno puede disfrutar de él sin ingerirla. Cuando lo leemos, huele mucho a fruta muy madura, fruta roja, también te deja un sabor al roble de la madera, un poco como a café. Como seco así en la lengua. Claro, frutos secos, sí, eso es. Sí, ¿no? Bueno, azkenen ni ikusten, pixkanaka nola ari naizen... Bai. Nik uste gaur jasotzen datuak eta... Azken galdera bat neukan, aber zein da mitarte upategi honen sekretua, ezta? Ardo hauen arrakastaren sekretua. Zein dela esango zenuke? Lurra eta lana. Lurra eta lana, ezta? Aizu. Posten naiz, hasier. Mila esker, muchas gracias. Y a seguir cosechando éxitos. Hori da, saiatuko gea, bai. Y que me voy. No quiere decir que no vuelva, Ez galdu, bireak. Hori da, mila esker. Vale, urrun arte, agur. Nuna rayo sartu ote da. One step. Bueno, kaixo Karmeles, Hermos. Bueno, hau da zure taberna, ezta? Bolaleko hau da, ezta? Bueno, ikusten duanez, jendea dago, Bueno, erki. Jo, bira, nik zurito bat hartuko nuke momentuz, Bueno. Kaixo, Gabon. Kaixo, Gabon. Ondo, Bastiako pintxopotean? Bai. Jende gaztekin ondo, gustora, Hombre, noski bai. Bai. Baina zen, bakarrik etorri altzea, ba? Ez, etorri nire alabakin eta senarrak, emaztekin. Senarrakin? Ez, barkatu, emaztekin. Emaztekin, bueno, ondo. Ze, Karmele? Pintxoa, peioa, izu, ez diazu? Joa, orduan, hori da, eta ze pintxo di hauek? Bata da bonito alegriarekin, pikantea daukala, eta bestea bonito maonesa eta pipergorria, pikante gabe. Bale, pikante gabe, hause bera hartuko dut, bai, hori da, maonesakin. Bueno, haizu peio, mila esker, Posten naiz. Zuzu pintxorik hartzen ala da? Nei lehen hartu dut. Gabon, zuek ere pintxopotearekin? Bai, noski. Bueno, ederki. Hemengoak? Bai. Bai? Bai. Baina hemen jaioak? Bai. Bai? Ara, bueno, ederki. Eta askotan ertortzen zarete pintxopotera? Ostegunerako. Ostegunero, vale. Bueno, igual euskeraz ari naiz, y no me estáis entendiendo nada de lo que digo. Bueno, gutxi gora bera. Bai? Bueno, gutxi gora bera, orduan euskeraz jarraituko dugu edo... Bai? Pizkanaka. Hartzen joango zara, bale. Bueno, ni Asier naiz, Ni Laura.
Apa, Laura, kaixo. Eta... Eta zure ardoa? Non dago? Begia sartu. Hemen. Ja, bai, bakit. Baina, eske... Noski, ardoa, edan behar duzu. Ja, baina eskegun osoa ardoa edaten ari gara. Eta orduan, un poquito de relax, ulertzezu. Eta zein da... Zer egiten duzuzuk Bastidan? Ni alcaldesa, bueno, eta alcalde Andrea. Es que no sé muy bien cómo se dice. Ostras, ¿eres la alcaldesa de Bastida? Ay. Siempre me pasa lo mismo. En Arrasate me pasó igual, ¿eh? Empecé a hablar con una señorita y de repente era la alcaldesa. Pues aquí también. O sea que la alcaldesa de Bastida. Ay. Bueno, estarás contenta, ¿no? Con la repercusión que tiene Bastida con sus vinos. Claro, por supuesto, con sus vinos, con su clima, con su paisaje, con sus fiestas. ¿Vais a poner metro en la Bastida? Bueno, igual come muchas cuestas escaleras mecánicas. ¿Ya te han propuesto? No, sí, por supuesto que de aquí, de propuestas, enseguida llegan al ayuntamiento las propuestas, pero no. Vaya a ser que alguno, a ver, esto es en el ambiente distendido de Picho. Exactamente. Vaya a ser que luego algunos se lo tomen. No os vayáis a creer que va a haber metro en la Bastida, por favor. No va a haber metro. Ni BRT, ni nada. Lo que merece la pena es andar, Exacto. ir por los bares, taberna. Vale. Ardoa edaten. Ardoa edaten. Urrengoan, zin dagizut, urrengo tabernan ardoa hartuko dudala, ¿eh? Bueno, ikusiko... Sí, tú me vigilas. En el próximo es el último zurito que me tomo en la Bastida, esto seguro, ¿eh? Mila esker, Laura. Gero arte, ostras, oaintxe konturatu naiz. Hau zeinek pagatuko du? Karo, aurrekoetan, Andonirekin, mano a mano, ospa egiten genuen, baina gaur hemen bakarrik nago, me cago en la leche. Nola ospa egin. Ui, zer dago hemen? Ara. Hau da, beraz alkateak komentatutako udaletxea. Eta hemen atzean, Eliza. Oso ondo. Eta pote nun ostia dago. Eta urrengo taberna nun ostia dago. Kaixo Gabon. Pintxopotean? Bai. Ze ondo, baina, ensaiatu duzue? Ensaiatu duzue? Bai, ensaiatu duzue, danak batera esateko, Bueno, baina ez zaituzet ikusten zer hartu behar duzue, nik aterako izue. Ba, igual ardo bat, Hiru ardo? Bueno, lau ardo, bueno, eta neskatila honek, klaro, zuk kas bat edo lako zer hartuko duzu? Mosto bat. Mosto bat, oso ondo. Bueno, eta hemen kao pintxoa nola ez, hemen duzue pintxoa, ederki. Eta zuen lagunak eta, ez diateatzen, o zuek zarete hemen golfo bakarrak Bastida, no, ze? Dantxa taldekoa gara. Bai. Dantxa gutxi eta eran asko. Bai, dantxa pizkatxo bat, bai. Jo, hemen jendeak, zuek ere ikusten zaituztet poterik gabe, ez da? Edanda, baina beste bat hartuko duzu, ez da? Bai, ez da? Keixo, begira, zer behar dezuek? Nire txuri bat. Txuri bat, ara, txuri bat, kriantza eta... Gauerako beltza. Gauerako beltza, baina hori manzanilla hartuta gero, kamamilla hartuta gero... Ez da kamamilla, tea da. Tea da, bueno, bai, batera favorez hiru. Bai, batera. Hori da, bai, tea. Bera gonbidatzen badu. Bai, danak nik gonbidatuko. Gonbidatzen badu. Area, nik gonbidatuko ditut guztiak. Bastidakoak bertakoak zarete, hau da, hemen jaioak, hemen naziak eta, bai, Danak eroak, danak ez, algortakoak. Nola algortakoa? Portusarrekoa. Nere herrikoa zan? Ai, la leche. Onaino etorri behar nere herriko bat ikusteko? Eta nolatan hemen? Ba, mendara matzat 15 urte. Amabost urte hemen. Danagatik? Danagatik, oso ondo. Eta bueno, eta txiki guzti hauen ze behar dute? Ze, potea nahi dezue, pintxoa, o ze behar dezue? Pintxo, gustatzen zaie, gehien bat. Pintxoa ez da, Aizue, galdera bat egin behar dizuet. Ikusi alduzue edo egon altzarete horrela ardoaren inguruan galdera arraroak egiten dituen tipo celebre batekin? Andoni, bai. Andoni, bai, Potterekin. Berarekin egon zarete?
Non? Ikastolan, bai. Beraz, berarekin egon zarete, ez da? Bai, goizan etorri ikastolan. Ederki. Gelditu behar zarete bazkaltzen, egon zarete bazkaltzen? Bai, noski, Bane, konturatu, ez dakit portuan zelan bazkaldu ere, bai, hemen? Oso ondo, ez dakizu nola aldatu dan gure herria, Ez dakizu nola aldatu dan, Orduan, igual gonbidatu behar gaitu zuek portura. Nola, gonbidatuta zaudete. Esan dizuet, nik ordeinu berren. Bai, ez dago problemarik horregatik, Oaintzen ator. Komunak non daude? Han, ez da? Han sarreran daude, ez da? Bale. Bueno, oaintzen ator. Eskoan ordaitu barik, Zeinekin ari zarela uste duzu, Ez, lasai. Komuna, han, ez da? Bale, venga, ba. Kaixo, Gabon. Barkatu. Zuzara Orlando? Bai. Kaixo, Pintxo, edo Asier, Ormaza. Arratsaldeon, bai. Bueno, eske honea etortzeko, lehen ere izan gara, baina orain gomendia egin digute honea etortzeko, eta justu ikusi zaitut, eta okerrez banago, zuk egintzen nuen 2012ko Araba Euskarazen erabili zen abestiaren letra? Bai, nire izan ziren, bai. Zure izan zen, Eta musika taldea baduzu, edo... Ez, baina musika taldea ere ni bezala mutriko harra izan zen. Axular Arizmendi eta bere taldea egin zuten bai. Axularrekin egin zenun lan. Bale. Bueno, ikusten dut ere kamiseta badokazula, datorren urtean hemen izango den... Hala, Euskaraz jairako prestatzen ari gara eta nolabait ere ikusi arazin behar da jendearen aurrean martxan gaudela. Bueno, udan, esan digute, udan hau izaten dela, ezin egoteko modukoa, baina, oain neguan ikusten dudan ezen nahiko ambiente... Bi giro ezberdin dira, ez da, batetik udako masifikazioa edo ondo etortzen dena, eta bestea neguko lagun artekoa, tabernariek ere agian neguan pixka gehiago saiatzen dira pintxo berrek egiten, jendeari sartu arazten eta bar. Baina bai, giro politia esaten da negukoa. Ez zenuen ikusiko hemen hola galdezka ardoaren inguruan eta tipo xelebre bat, ez zenuen ikusiko, ez da? Ikusi ez dut ikusi, baina entzun du norbait badabilela. Hor zehar, ikusi ez dut ikusi. Baina ez duzu ikusi, ez da? Ja, bueno, nire lankidea da, gertzen, eta bilari naiz, hemen pintxo potean bakarrik utzi. Baina, bueno. Bueno, ederki, esan bezala, Orlando, mila esker, sorte hon, eta, bueno, ekainak 18an hemen egon izango gara. Zalantzari. Oso ondo. Ondo izan, Berdin. Aio. Bueno. Kostatu zain minimertxea aurkitzea. Jakin daiteken onde Montre sartu zaren. Zure bila, azkenean jatorren hotelean lo egin behar izan dut. Oso ondo, por cierto. Bastuzu imaginatu ere egiten zek eskaturinen bilen, Zuri deika ibili nahi egun osoan zehar. Zure bila, eta azkenean zure mugikorra topatu nuenean... Ai, nire mugikorra aurkitu duzu. Bai, hemen zegoen bastar batean erorita. Aizu, ni zutaz kezkatuta eta zuri mugikorrak inporta zaizu? Itzalita dago. Bateria gabe geratuko zen. Eta zurea? Nire aspaldi agortu zaizkio pilak. Itu zein porta du horrek orain? Aipada. Itzalita. Gauza bat, sekretuak sekretu izaten jarraitzeko, sekretupean gorde behar dira, ez da? Bai, bestela sekretuak sekretu izateari uzten diote.